zuek esan dena zuen. Prest, ez? Bai. Ikuste zuen pantalla, o... Bai. Bueno, nik egite esan, kostoa zait gai aukeratzen, ze hasiera batian, nahiko bideratutan ekan aurrez aurreko klasetako, pixkat, bertsolaritzako klasetan, abestezian, edo abesteko zian jardueretako, edo batez ere parte hartzia eskate zuen ariketetako, parte hartze hori nolakoa esan, ez? Edo, neska mutila zen ekartze zuen parte gehiago, nik ze jokaeran eskan, edo oroar, bertsolaritzako irakasliak, ze irizpide genezkan, klase horietan parte hartzeko, iriki utziz gero, zenek zekan iniziatiba gehiago edo ez. Baina, aurrez aurreko hori inezintzala eta, erabat aldaunun perspektiba. Eta, egia esan hori indikan, berde xamarrakat, baina, lanetika, klaseak eta buko ditu, orduan, hemendik aurrera, eguneko 24 ordu nintzako askat, así que, esperantzakin eta goguakin nago. Izenburuak esaten bezala, ipuinetako genero rolak, bertsolaritzan bidez, lantzeko proposamen didaktiko bat edo egitea da asmoa. Helburuak, izenburuak esateko ez, bertsolaritzan bidez, genero rolak lantzia. Batez ere nik uste, obra literario batzuk hartu ditutela, nun, bertsuak edo koplak agertzen dian, edo errima behintzat badakaren, bai. Pixkat esango nuke, 3 bloke nagusi dazkala, ez? Bat, generuan gaia, bestia hezkuntza eta bestia bertsolaritza. Orduan, 3 horiek nolabaite uztartu nahi nituen, eta, bukaeran lortu nahi nuken helburutako bat, behintzat, obra bateko genero rol horiek aztertzeko edo gaitasun hori eukitzia, ez? Ikaslia bertsozaletziare jarriet, baina ez dakit abentura hundia ezotean izango hori, justu bertsolaritzako saio bat ez talako lortu lehike, noski baietz. Diseinu betena da, ni baina arte lehen hezkuntzan, lehen hezkuntzako titulazioak eta hor nabil, horko adin hortako umiakin ibili nahi zoan arte, eta 3. zikloako bideratuet, iruditze zaitelako hausnarketarako eta interpretazio egiteko gaitasun gehiena adin hortako umia dakaela, ez? Eta, disiplinarteko tasuna, Heziberrin arabera lantzen danez, esparro ezberdinak ikutuko dira, oraindik proposamen zehatzik ez dakat, baina hasierako fasian, nik ezerre azaldu aurretik, bada ariketa bat iten detena, horkoan azaldu nun bezala zeakin, Josep Antonin proiektuakin da, bada ariketa bat gustatzen zaitena, pentsatu gabe erantzutia behaiek. Alegia, nik azkarrian, badidez esatet lanbide bat, bai, eta behaiek kokatu inberdu edo gizonezkoantzat edo emakumezkoantzat dian. Pentsatu gabe. Orduan, horra askotan, ateatzen dira gure estereotipuak eta onintzen behitak esatu bezala lehendabiziko kajoian dazkaun ideiak, ez? Denbora pixkat eman eskeo pentsatze deu eta igual badakigu zer dan egokia ez, baina ariketa honen bidez badibez esan eskeo nizer egit. Mekanikoa, eta askotan beti ez, baina gehienetan gizonezkoena edo nizer da egit. Plantxa zerekin lotuko zenuke, ez da. Pixkat, kasu estremua jarri eta behaiek ere konturatzen dian edo ez. Gero hortikan abiatuta, tertulia bat ingoa, behaiek
ze uste dakaen edo, eta behin jaurtik abiatuta, lehenengo jardueran oinarria izango litzake 11 kantatzeko izeneko, disko liburua da, Urko Egainak teazuna, eta bertan daude 11 historio klasiko, kondaira, oso modu klasiko eta tradizionalian kontatzen dianak, eta pentsatu nuen, behar bada entzuteko oso umiantzako edo gehienez 3-4 mailako umiantzako da, 5 antzako hori funtziono lezake, baina lanketa bat iteko nik uste, hemendikan gora jutia gehitxo izango litzakela, ez? Orduan, ipuñak dia adibidez, Hiru Txerritxuanak, Maria Rauzkine, Txanagorritxu, San Jordi eta Eranzubian kondaira, Zazpian Txumiak, gero Oñatiko Gentilak, Amelingo Txirularia, Edurne Zuri. Orduan, dia oso historio tradizionalak, behaiek ere ezagutzen dituenak asko, eta, behaiek dakien hortatik abiatuta egiteko, ariketa polita iruditzen zait, gerora lanketa bat egiteko. Garapen fazia ditu jot. Hemen, batez ere bi artikulu interesante edo irakurri nituen, bat irakurtzen bukatzen nahi naiz. Beñola aldizkariak 2005ko abenduan ateateko argitalpen hortan, ez dakit kenduko zaituten, edo ez, hartopatzeten artikulua. Oaindikan ikusten jarraitzen zuzuek. Vale. Bai. Agarraz notzen, hemen dia pixkat, batetikan Victoria Fernandezek... Ez. Vale. Ego lehenko etena da, txonen momentu eten, agarraz notzeten hori. Aurkezteako Markel eman bai duzu pantalla osoa. Eta gero azaltzeanen pantalla klikatu eta onartu. Oan bai, ez? Bai. Batetik, Victoria Fernandezek berez Niñez izeneko artikulu bat idatzi zuen, eta hori, pixka bat, genero rolan inguruan hitzeiteu, haber gaurrengo aurta gazte literaturan badauden emakumezkoak ez, erreferentiak badauden, egon baldin badauden nolakoak dian, eta pixkat inguru hortatikan aztertzeu eta bestetikan Amelia Barkin, Gema Lasarte eta Miren Gilok genero berdintasuna aurta gazte literatura indako mai inguru batetik ateatako elkarrizketa batetik, saiatuko nitzake jarduera sorta bat zehatzen proposatzen, gerora, lanketa bat iteko, betire, bertsolaritzakin lotutakoak, ez? Orduan hemen, rolan inguruan, hausnartu, analizau, eta irizpide batzuk sortzen saiatuko nitzake, jarduera bidez, eta horrengo pausua ja izango litzake sortze prozesua. Sortze prozesurako, ja hemen badao bertsolaritzakin zuzeneko lotura bat, oain arte bertsolaritzakin eukiko guen lotura entzutekoa izango da, gehenez komentatu, baina sortzen oraindik ez hasiko. Hemen, Errima Errebeldeak izangoa pixkat oinarria edo, ez dakit ezautzen zuen, Errima Errebeldeak Roald Dahlen obra bat da, eta, kasu honetan ere, historio klasiko batzuk dira, baina, modu bertzotako neurri txikian esango du, 7-6 silabako lerroak dira, bertsolerroak dira, eta topatzeten dokumentua, eta jarri bizuet.
topauko ez da. Ben. Eta, bueno, adibidez, Maria Rauskine, bai, ipuño badakizu buruz behar bada, baina bertsiona jebiagoa da, bai, bilerroka dijoa, eta ez, ni zer dakit. Ipuño badakizu buruz behar bada, baina bertsiona jebiagoa da. Eta orduan, bueno, landu leizke doinu ezberdinak, ja pixkanaka bagoaz bertxotako silaba kopuroiek lantzen, eta hori batetikan eta bestetikan genero rol horiekin puskatzen egia, ez? Esateko hemen adibide honena gehiena gustatzen zaiten abintzat, Txano Gorritxubeak otxua pistolagin hiltzeunean eta bere larruakin zabatiteunean, ez? Jantzi bat edo iteunean, bai? Bueno, pixka berzio ganberruak edo dira. Eta bestetik, hau da, erabiliko nuken baliabidetako bat, eta bestetikan erabiliko nuke Bertsozale elkartean badaude sortutako materiala, badaude ipuin klasikoan berzio ganberruak eta bar, baina gero Maialen Lujanbio badaka Familia Blues izeneko koplatxo batzuk dira, familiako egitura hori ere pixka zalantzan jartzeuenak eta familiako rol horiei buruz ere hitz egiteuna. Orduan, gizarteko edo esparru ezberdinetako genero rolak zalantzan jartzen saiatuko gineke. Barkau, aurkezpenan kalidadiagatik. Ja behin sortze prozesuan sartuta, bi lanketa inberko nituzke. Batetik, bertzua sortzen ikasi, ez? Prozesu hori izango litzake, lehenbizi ideia bildu berko ditu, ideiatik esaldira, esaldi hori gero errimatua izango litzake, esaldi errimatutik gero koplara, koplatik bertsoa, eta gero bestetikan, genero rolan inguruan hitzein deunez, bukaerako produktua izango dan, edo bukaeran sortuko dan produktu hortan, genero roloiek, landu dian genero roloien lanketa edo islatzia izango litzake. Eta, bukaeran, pentsatuta gatena da, 8 historio bat, eta gero zalantzetan, berez miren egiteko galdera zian, baina, aurkezpena aprobetxatuta zueire egingo izuet. Berez helburua, adin gazteokoai, behen, ez da, bertso antzerki moduan edo, aurkeztia behiek sortutako hori, genero rolak aldatuta, idei ezberdinak gaur eraman da, eta gero aurrez aurreko hortan, kontuan hartuko nituzke ebaluatzeko garaian edo, ager bakoitzak ze jarrera eukidun, hautsak, gorputzak ere, azkeneko klasetan aipatu duen bezala ze garrantzi dakan, nola eragin digun horrek, hor autoevaluazio bat ere itia aproposa litzake, bakoitza bere buruaz gain bestiak ere nola ikusi dituen edo. Eta hemen, oain zalantzak hemen apuntatu gabe dakat, baino zalantzetako bat da, ea klaseko genero rolak lantzia aproposa litzaken. Ez dakit, violento gehiago esote litzaken izango, igual nire bildurra dira, baina edo igual aukera hona litzake, literatura eta bertsolaritzatik abiatuta, bukaeran aurkezpen hori inda gero, bukaera bat emate alde edo, ez dakit, gelako genero rolan inguruan itzitia, edo bakoitzak bere burua, ez dakit, zemuz ikusten duen, edo. Eta gero, zalantzak dira bukaeran sortuko litzaken antzerki, edo, ez dakit, historio bersionatu horiek, ipun klasikotan oinarritu berduen, edo igual personaia mantenduta
eremua aldatzea komeni dan, zehaztu inbertzaien pertsonaia edo zehaztu inbertko zeizkien eremuak, pixkat zalantza hori dazkat. Eta, hoxe, hola, gehitzeko ezer gabe. Bai, eskerrik asko, Markel. Sentitzen dut, joan etorrian ibili naiz, eta ez dut lortu zure aurkezpena entzutea, baina bideoan grabatuta dagoenez, eta gero zure PowerPointa izango dugunez, saiatuko naiz ekarpenen bat egiten. Adostu genuen bezala eta ikusita ze ordu den, aurkezpenak bakarrik ingo ditugu. Apuntatu dituzuen oharrak eta gogoan euki, eta hori ja gero datorren asteazkenerako tarte horretan, bai, datozen egunotan, ekarpen horiek ikasgela forora igo ditzakezue. Markel, bai eskatuko izudana da, zure PowerPoint hau, gero ja bideoa igotzea erabakitzen bali baduzu ongi, baina PowerPointa gutxienez igotzea jarduera horretara. Vale. Besteok ere ikus dezagun eta horrela behintzat oinarri hori izan da, gero bideoa igotzea erabakitzen bali baduzu, bai astelenean igoko dugu. Ados? Vale, baina bitartean hori balin badugu gainerakok, ekarpenak egiteko ere erresago. Vale, perfecto.